Kaixo, gaur berdinketa metodoa azalduko dizuet eta goian ikusten duzuen moduan, izenburuan, hau da ekuazio sistemen bigarren bideoa eta 3 bideo daukazu ez nire kanalean non ikusi ahal dituzuen metodo desberdinak ekuazio sistemak ebazteko, bai? Beraz, hasiko gara kasu honetan berdinketa metodoarekin. Eta berdinketa metodoak, izenburuak esaten duen moduan, berdinketa, kasu honetan, bakarrik utziko dugu ezezagun berdina ekuazio bietan. Bai? Edo zein, x edo y, baina bietan berdina. Hau da, adibidez, x bakartuko dugu bietan. Bai? Beraz, hasten naiz. 3x berdin bat gehi, bai? I pasatzen da bestaldera gehitzen. Eta orain, x bakarrik utzi behar dugunez, 3 hori pasatuko da zatitzen. Eta beste ekuazioan gauza berdina egingo dugu. X bakarrik utziko dugu. 5 kendu y. Bai? Bale, orain, ja x eta x bakarrik utzi ditugunean, egingo duguna da berdindu. X-ek balio duena lehenengo ekuazioan eta x-ek balio duena bigarren ekuazioan. Hau da, egingo dugu x berdin x. Eta hori da, bat gehi zati 3 izan behar da berdin 5 kendu y. Eta hemen daukagu lehenengo mailako ekuazio bat, ezezagun bakarrekoa. Beraz, ja, kalkulatu dezakegu iren balioa. Beraz, lehenengo emekate jarriko dugu. Eta hemen, iru. Beraz, 15, kendu. Ja, kendu dugu 3 hori. Eta pasatuko dugu zenbakiak alde batera eta iak bestera, bai? Datuko da, bat ken 15 berdin minus 6 keni, eta hemen jarriko dugu. Minus 14 izango da minus 7 i, hemendik i izango da minus 14 zati minus 7. Beraz, i izango da bi. Konturatzen bazarete, 3 bideoetan adibide berdina egiten dut, zuek ikusteko metodo desberdinak, bai? Adibide berdinean. Eta orain, i ateratzen dudanean, ordezkatuko dut, hor edo hor, bai? Bietan urtengo da berdina, balio berdina, x-arena, ikusiko dugu. Bat gehi bi, i da bi, ez da? Bat gehi bi, zati 3. 3 zati 3. Eta hau da, bat. Beraz, x da, bat. Eta gauza bera, urtengo da, bestean ordezkatzen badugu, bai? 5 ken bi bider bi, da 5 ken 4,